Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenabil. Tarrautza eta guzti, egarra errezetain behar deuna, Urdai azpikoa behar deu, bai. Zeatikan, betiko errezeta diteko, autentikoa, klasikoa, betikoa, behar deu, arrautza eta urdai azpikoa. Eta gure gaurko onbidatua ere, alaxekoa da. Betikoa, autentikoa eta klasikoa. Iker Lauroba etorriko. Adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Iker Lauroba. Ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko. Ondo? Eskerrik asko hiri, etorzen beti prest, eta ala behar digu. Hala, gaituk, euskaldunak ala gaituk eta, Bueno, esan deun bezala, errezeta mitikoa, klasikoa, betikoa ingo deu, eta hirire bai, bueno, nik txiki-txikila naukenetik horren zute jat. Musikan, guain telebistan. Bai ez, dana dijoa zenbaki boroiekin, ze diskoare atera dut 50 urte betetze hortan, eta horren inguruko diskoa da, baina lehenengo kontzertutik, aurrekoan hola kontuak ateratzen, ikuste 19 urtekin eman nola, 31 urte, lehenengo kontzertutik. Trikitak eta aldearekin. Ni 9 urte nintxeska, imaginatu bai. Jaun hartzi hain da, hor txaten ituan da, hor ja kantuan. Bai. Bueno, eta ze ikutu berezia daka, diska berrik edo... Bai, badu zerbait hola nahiko, kontzeptuala da. 50 urte horiek betetzerakoan, ze nola ikusten dan bizitza, ez? Beste iritsera berri horretatik. Nire beldurrekin, nire gauzekin, atzetik bizitako guzti horrekin, esperientzia guzti horrekin, ez? Motxilen daramazun guzti horrekin sortutako diskoa da, eta bai, bastante kontzeptuala da, baina, bueno, gero estilistikoki ere denetik du. Nire disko guztiek beti gala izan dute. Betekin izan dut, nahi izan dutena diskotan, eta honek ere badu pizkatornik. Horre hildu, hori ala izatek eta geokun goxatzeko hobeto izatek eta. Gaur esan duen bezala, errezetan mitiko bat ingo deu, arrautzak urdea espikota gauza gehiokin, eta gero pure patata ikutu berezi batekin ingo deu, sobrasadakin, Mediterraneotik etortzen dan txoixo gozua, eta aldi berian, ire ibilbidea, diska berria, telebistako saioare baina hasiko zeatela, dana eta sarituko gea. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Iker, garatuko izuet pausuz, nundindo ebiliko gehan, gaurko platera iteko garaian. Ingo deu, sobrasada krema bat, arrautzakin eta txerrikikin, bale? Eta patata panadera batzuk bai, hola, kutsi izango gabiz, patata batzuk jarri gotzio. Hemen ingo deuna da, tipulina eta patata, prejitu, panadera gisa, bale? Hoi alde batetik. Beste alde batetik hemen txerrikik osatuko ditugu, txerrikik, txorixua, irugiarra, urdea espiko, eta piperra gehituko jaure bai, pikilua. Hemen dakau, ogi sarra, behitu, ja, esetu dala, mosteko honena izatea, mostu, laukitxotanin, kurruskari batzuk ingoitugu, eta hemen ingo deuna da, krema sobrasa dana. Ingo deu, patata zuritu, pusketetan puskatu azkarrago egosteko, alkozan patata guztia egozi, hori bakoitzak bere teknika dakan bezala, o mikrounian egozi, o nahi duen bezala. Gero krematuko deu gatza piperra, eta gurin, eta esniakin. Eta beste alde ingo deuna da, lapikoen hemen dakaun sobrasa da, gaurko krema iteko txoixo berezila, balearetatik etortzeana. Eta hori ingo deuna da, iriki, pixkat, desgrasatu lapikuan, ur pixka berbau botako jaudena ondo deseiteko, eta hori pure patatak dinaztuko dugu. Eta gero arrautza prejitu egiteko. Eta gero montaia egiteko garaian ingo deuna da, plateran azpin, sobrasadan krematxoa jarriko dugu, patata, panadera batzu jarriko izio gainean, gero ingo deuna da, arrautza prejitua jarri, gero txerriki gainetik bota, eta hori gutxi balitz kurruskari pixka pata, hori pixka garriko zuen beharra. Baina, gabonetan ez dana asko alimentatu, jarraitzeko urtarria, negua gaude guandikan da, eman inbertzio. Bueno, eta hori esan da lanian jarriko beha. Beitu, ni adiez, tipulina eta patata jarriko dit martxan, eta beste alde jarrik berko deuna da patata egosten, bai. Orduan, inberko deuna da, zuritu,
eta gajotan puskatu. Vale. Zeratik, nik etxian askotan pure patata atina esunian. Eta nahiko bisibilina esunian bazkoizu gehienak ostatzela patata egosten. Eta gartzen da patata osoik egosten, egosteako, igual 30 minutu, ja berroi bihar ditugu batzutan, baina pusketetan iten badeu, 15 minutuan egozita dazkau. Eta hor dungeo, ja, treki-treki-tra, eta zeituan ite jau. Vale? Bueno, hoi zure kontu, hau nere kontu, jarriko lapiko bat urakin egosteko, eta beste lapiko bat olijuakin, patata panadera iteko. Denbora gehiena patatak emango igu, eta horrekin hasiko gara. Bueno, Iker, kontatu, diska berria, esan duen bezala, zenbat urte holtza gainean, esan duen ja, 30 urte, Bai, 30 pasata, ja. 30 pasata, ja. Bai. Ona, zorionak, ez de gerri zaitzaten. Arginen hotelebiztan bezein beste urte abil, ja, holtza gainean. Begira. Ona. Eta, kontatu, zer topatuko duen, esan dezu pixka danetzi topatuko duela, bueno, diskan izena nola da? Bosgarren solairutik. Bosgarren solairutik, vale. Bosgarren markada horretan iritsita, horrekin metafora bat egin nahi nun, eta horregatik jarri dut izen hori, bosgarren solairutik, eta badu kantu bat, bosgarren solairutik izena duena, eta piskat kontatzen duena, kontatu. Azaltze ditunan ere, batez ere, hori, nola bizitza aurrera doan, konturatu gabe, beti pentsatzen dugu gazte gehala, eta batean momentu baten konturatzen gauztia, igual ja zen beste, eta ez, ja pentsat egin dugunan aina ezingo dugula egin. Demora aurrera dijoala, eta piskat horren inguruko beldurra, ez? Ezkenean, urte asko da matzago musika egiten da eta beste, baina beti dakazula, beti zabiltzala borrokan. Azkenean musikaren langilea geha, orduan, beti lana behar dezu, azkenean hortaz bizitzeko behar dezu lana izan, eta azkenean beti, ibili bazarela burrukan, lana topatzen, lana bilatzen, eta piskat horren inguruko kantuak dira, eta badu, denetik, pop estiloko kantuak ditu, baina bastante folk itxurako kantak ditu, biolinak, mandolinak daude, Vale. Osa, bakarkako lan bada, baina hor bazkazu kolaboratzaileak, ez da? O talde badakazu, o nola iten dezu lana? Beti gustatzen zait diskotan, ez pentsatzea inbeste talde formazio baten, baizik eta pentsatzea kantu bakoitzari zer doakion ondo. Eta horrela egiten dut lan. Bateria kasuntan David Gorospe grabatu ditu, zerraztara. Bai. Artista hutsa, gaina hori bai txiki-txikitatik hasi zen. Bai. Hor jaretzeu, tope bateria jotzen da, bereak, nik ere diskoak era berezi batek grabatzen ditu, normalean etxean grabatzen ditut. Barokat etxean estudio txikia montatu da, eta hor grabatzen dutana. David ere hasi da bateriak etxean grabatzen, bere estudioan, ensaio gela estudioan grabatzen ditu. Netzako oso lan egiteko modu erosoa da, Josu Erbitirekin ere lan asko indut horrela. Berak etxetik grabatzen ditu, bere estudiotik grabatzen ditu bateriak, eta gero bialtzizki eta arlet hortik aurrerako guztia nik etxetik egin. Zu moldatzen dituzu beste guztiak, gero lotu hori bai bateria, hotza, zan desuna biolina, zenbat instrumento desberdin sartu dituzu horretan. Horretatik pasako izkizu eta guain, eta hori organikoa bota hor bera, bale? Zenbat tresna, zenbat instrumento erabili dituzu, Erabili ditugu bateria, bajo, gitarrak, teklatuak, sintetizadoreak, pianoa, biolina, mandolina... Eta gero sokazko instrumento desiente dauzkat, 3 kubanoa, kuban erabiltzen den gitarra 6 sokatako... 3 deitzen da, baina 6 soka ditu berez. 3 soka bikoitz horregatik da 3. Baina Venezuelan 4 izeneko instrumentoa dago, hori erabili dut. Piskat, erabili dut era guztietako sokazko instrumentoa. Baina, bikain, ezin hobe. Eta, pentsatzen dut kantu bakoitzak instrumento batzu, eta bestiak ez dizu bestela horrek orkesta bat emango, ez da? Hori da, abesti bakoitzan dagokiona. Eta gero nasketa galtu jatzu, nasketa Josu Erbitirekin egin dut. Berak Erbit estudiaka Iruñan, eta berarekin egin dut. Nasketa eta guzti hori. Ondo. Eta, adibidez, kantuak, letrak hori bai zu moldatutakoa dira? Gehienak bai. Kasu honetan ikuste 10 kantu ditu, 8 neriak dira, eta 2 Leire Ugadiren 2 poema musikatu ditut. Berak badu liburu bat, simulakro bat izeneko liburu bat, eta bertatik hartu ditute abesti bezea poema pare bat, eta musikatu ditut. Oitura daukat, iaia disko guztietan, berakin topo inunetik, Leire Ugadirekin,
Iaia disko... Elkarlanak egite ditu. Bai, disko guztietan daukat bere letraren batekin egindako kanture maz. Oso iazteko modu ederra du, eta gustatzen zait. Asko di joan ere musikarekin. Eta orduan ikutu berezi eukiko du kantu bakoitzak, esaten dezu bezala, ez da, instrumentu desberdinak, doinuak ere bai. Bai. Zeharo, ez batzuk hori, biolinak eta mandolinak arkaitz minerre grabatu ditu, eta bai abesti batzuk dihoazela gehiago folk estilotik, mandolina, biolinak eta lako daudelako, baina abesti batzuk dauzkate sintetizadoreak, bateriak, gitarra elektrikoak, eta igual moderno gozonatzen dute. Pizka denetiak adiskoak. Ona. Bueno, eta baldao gaur egun takit honea da, no zorionez o zoritxarrez, ia musikari guztiak iten dezue bideoklipen bat, ez da? Bideoklipak emateu gaur egun musika irudi gabe, ez dala... Ez da tortedea bat, ez da? Bai, egin dut, negua bi izeneko kantu baten bideoklipa, baina era oso xume batean, Gaur egun ere, Maria Molategiri ikusi nion berak bere single baten atera zuen etxeko kamara batekin indako bideo bat, eta gero buklean jarrita. Eta ideia polita irutitzaian, eta nik egin nuen antzeko zerbait. Piskat neguarekin zijoazten irudi batzuk hartu, eta buklean jarri orduan bideoan errepikatzen dira 3 aldiz, uste dut, bideoan zer. Eta zemus ikusten badeu, pasu maten badeu, eta hola tanak piskat sintonian jartzegea. Aurrea. Guazen ikustea. Ze ona ez da, Bueno, bai. Bideoa simplea, baina eraginkorra. Eraginkorra. Eta doinu eharra, eta gorputzan barruan sartzean horietakoa, ez da? Eskerrik asko. Eskerrik asko hiri. Eta ze aipatzen du abestiak, ze topatuko dugu bertan barruan? Kantu hau da, negua, horregatik negua bi da. Bai. Diskontan ere egin ditut nire aurreko bi abestien bersioak. Vale. Piskat ere, ezakin norbait egin du noizbait, suposatzen baiet, baina disko batean sartzea zure abesti propio baten bersio bat. Pentsatu nolako, bazeukala bide desiente, lehen zuzenekotan jotzen genuenan, piskat desberdin egiten genuen originala zen hortatik, ze originala zen piano batekin bakarrik, orduan, pentsatu nuen polita izango zala ere, ematea beste bizitza bat abesti berdinari, ez? Eta azkenean musika bizirik dago, eta nire hori gustatzen zaitera bai, ez? Ez abesti bat egiten dugunean izatea abesti hori horrela egin zen, eta horrela jo behar da beti. Baizik eta aldakorra izatea, eta polita hori. Hori zukaldari gustatzen zaigu, gaina zure txea tortzen dira errezeta bat hartzea, eta pastela bola san da, bai, baina, ikutu berri bat eman dio, eta batzutan dago ondo, eta bestetan zeko ezain ondo, baino. Asmatuko ez ez, baina probatu behar da. Hori da. Goza berria topatzeko. Danontzako zaila da, asmatzia baino, gehienontzako asmatu batzuntzako mintzat guztua. Bai. Seguro ez. Itxura ona, eta earki pasadu pusketa bientzuten, geho oso ikan entzun biharko dugu. Bueno, bitarte ningo deuna dagoen, erreporte bat ikustea jungo gea. Eta gueltan jarraituko dugu gure erreztakin, Txioka tabernara jungo gea, eta gaur arrautzakin 100 platera ingo dugu, han 100 platera eta 100 arrautza. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, ongi etorri Gasteizera. Idoia naiz, Txiokaren jabea, eta nahi baduzu, sartu barrura eta erakutsiko dizut zer egiten dugun hemen. Txioka, ireki genuen oin dela 3 urte terdi gutxi gora bera, eta beti izan dugu taberna jatetxe bat, hau, egunero irekitzen duguna, eta nahi nuen zerbait berezia izatea, eta hori zen arrautzak izatea. Zergatik, nire etxean beti izan ditugu arrautzak, oioak, eta beti jan ditugu arrautza prejitxuak, tortillak, eta esan nuen zergatik ez, Txiokan ere hori prestatu. Tabernan egiten ditugu egunero tortilla pilo bat. Horiek guztiak egiten dira arrautza eskolabel, hemengo arrautzarekin, Arabako patata, eta baita ere izaten ditugu beste arrautz bereziak. Adibidez, arrautz trufatuak, antzarrarenak, ahatearenak, araukana oioak da Txileko oio bat, dira arrautza koloretsuak, oso politak dira. Eta egunero hori esan bezala egiten ditugu tortilla asko, eta badago tortilla bat hemen asko gustatzen zaiona jendeari. Eta hori da hemen Gasteizen deitzen da tortilla mantxada. Eta egiten dugu salsa bat,
txorizoarekin eta sagardoarekin. Salsa hori botatzen zaio pitin bat gainetik. Eta hori da hemengo tortilla mantxada, hori oso gustokoa da. Hemen txiokan berezitasuna dauka arrautzak, baina osagarriek ere daukate beste ikusi berik, ez? Jartzen ditugu, adibidez txitxiki etxekoak, bere osagaiak izaten dira baratxuria, piperrautxa pikantea, piperrautxa gozoa eta ura. Eta hori, nahasten duzu guztia, uzten duzu bi pare egun, eta ja daude prest jateko. Daude oso, benetan oso goxoak. Eta oso famatoa da hemen Araban. Egin dezakegu oiazkoaren are bai, baina hemen egiten ditugu txerriarenak. Begira, gaurko proposamena da esan bezala plater kombinatu bat. Plater kombinatu honek dauka berezitasuna, lehen esan dugun bezala, arrautzak. Gaurkoak antzar arrautzak dira. Ikusten duzuen bezala oso politak, oso ondiak, daukate oskola oso gogorra, orain ikusiko duzu irekitzakoan nola irekitzen diren, eta dira oso arrautz bereziak. Tamainoarengatik eta saborearengatik, dira oso kremosoak. Eta orain erakutsiko dizuet oso erresa da, gure amak egiten zituzten bezala. Egiten dugu ensalada bat, hasieran letxugita pizka bat, tipula, tomate txerri, oliba batzuk, eta arrautza egosia. Hori da ensalada egiteko. Sartuko diogu ere bai paleta iberikoa, eta ja bukatzeko prejituko dugu antzar arrautza, oliba olioa, Virginia extra, Nafarroko olioarekin. Eta bukatuko dugu añanako gatza pizka batekin. Orain importanteena, arrautza. Gure arrautzak jaia guztiak egiten ditugu prejituta. Antzarren arrautza egitengo dugu oliba olio Virgin extra Nafarroko olioarekin, prejitu eta listo. Joseba, hemen daukazu gaurko gure platera, antzarra arrautza prejitua, eta nahi duzunean txiokan ikusiko gara. Ikusi arte, agur! Hau paidoia, eta hoi da hoi, antzarran arrautza, ze gorringo eharra, Zuringo eharra, gorringo eharra, eta osagaiak ere ezin hobiak. Bezarka da handi bat, eta eskerrik asko, urrenare, zaiongo geha errezta goxotik dugu. Zenbat, leku eharra, arrautza nauzi dala, tortillak, bestia, haua, hor arginan otar bat, beti eharkiateako zen, ondo gozalduta, amaiketakoa, o merienda, zer gauza. Zurita beti dio, ez? Foa, nera eta esateik arrautzi gabe, betxekiat biziko guan, ozein gozeian. Arrautzegia zen, ezketek elikagai izarretako, ezkenian, gainea olioak eunero bat jartzeie, presioz igoin dia baino guandikan aldia ordaindu. Eta era guztita. Oida, esan dike egosita, eskaldauta, prejituta, eoserrerata. Bueno, bezarka da handi bat eta gurian jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da. Beitu. Bueno, hau utziko dugu, beitu, patatak. Noiz daude patatakin da, beitu, ia eroritea, Zu sartzen dezunean lauana. Eta, ja, bea eroitzean nian berakan, jak, hori dek indaziokela. Baina, bueno, pure patataiteko ondo ina. Beste minutu batzuk emango eskilo, bitaz dian nik ingotena sobrasada deseiten jungo naiz hemen lapiko txiki batian, eta beste alde batetik txerriki hauek txikitzen jungo gea. Bale? Bale. Orduan. Eldu burrea espikoa, irugilarrain nabazuk endu jozu izkinako, bale? Eta lauki txikitan iten dezu. Txiki-txikitan, salteatzeko, txoixuakin, eta bi horiek, bale? Eta ni hau beste lapiko txiki baten jarriko, deseiten ere bai, gero pure patatai gehitzeko. Bueno, eta urriak 12an atea zendun zure dizka, ezta? Bai. Nere semia urriak bikua da. Beira. 10 egun lehenu. Liberra, bai. 10 egun lehenu, baina usten dut, 40 urte lehenu, hori, bai. Osea, 50 urte indituzu, ezta? Bai, hori da. Eta, berezi izangoa 50 urte ditia, ezta? Bai, eta urte asko musikari lotuta. Orduan, nahi nun batez ere izatea, aurreko diskoa 2021an atera nun, urte 7 pasatzean, eta nahi nun zerbait berezia egin, ez? 50 urte betetze horrekin, eta pixkat, izatea auto-opari bat bezala iaia. Osa, zerbait, asmo gehiagirik gabe, izatea pixkat gehiago niretzako opari bat bezala, ez? Horren, egitea gustoko dudan hori, gehien gustoko dudan hori, dala berez,
musikari lotutako gauza pila bat egite ditut, baina ni berez gehien gustatzen zaidana da kantuak sortzea. Orduan, kantuak grabatzea ere bai, eta nola estudioa etxean dudan, eta asko disfrutatzen duan horrekin, izan da pixkat opari bat egitea bezala nire buruai. Eta, zemuzko harrera ona pentsatzen deukidula eta goxatu dezula, ez da? Bai, oso ona. Entzun duen jendeak, asko gustatu zaie, eta bai. Ni bentsat oso pozik nago horrekin. Bikain, eta nunka leratu zen duen, edo nundik noa ibilizea, holtza gainen, edo ez dakit ibilizea nor... Naiz asko ibiliz, gainera, karo, nahi nun atera, zentzua zeukan ateratzea, urriak 12 zala, nik 50 urte betetzen ditu egun hortan, baina justo zan, nire bizitzan liatuen ibilea izena lan aldetik. Osa, lan piloan euskan, soskantak arzuan garatzen eginen, guazen ere egiten ari nintzen, eta orduan, guazeneko kapitulotako musika egiten nintzen, gauza asko euskan, orduan, kaleratu nuen, baina pentsatu gabe noiz sustenekotara jo, eta orain ja pixkatia lasaitu naizela, orain hasiko naiz pixka prestatzen. Oain negualdea, oia uda berri aldea, udara neba egikoitu zure txanguak, ez da? Bai, nire musika gehiago da, ez da inbeste udan jotzekoa, oibiltzekoa, gehiago da leku txikietan, leku itxietan jotzekoa, orduan nik uste gehiago udaberrian, udazkenean, zentzu gehiago izango dela. Ja, baina. Bueno, musikak sinobe, musikak une orosekak zentzua, Bai, baina gero nun jo bilatzeko erretxagoa da, dependez estilo egiten dezun. Musika animatuago egiten bali mazu erretxagoa da udan jotzea festetan, dola. Eta ze gustatzen zaizuru bestela, gero, ez dakiten holtza berezitan, o teatro gune txikitan, o tabernatxotan, o ja festagiruan hola aste nagusiko horietako estenatokia handi baten. Netzako ideala da, eta Euskal Herrian pilo delakoak, kulturetxe txikietan, olako lekuetan, tabernetan ere bai, baina barra inguruan egon da batzutan, ez da musikaren oso lagun izaten, barra bat ondoan izateak, ez? Baina, bueno, bai, ere bai, asko jo du tabernetan da horrela. Baina nik uste batez ere, kulturetxe eta, ezakit, 50 personako areteo txikietan, hor da nik gehien disfrutatzen duena, bai, gertutasun horregatik, ez? Ezkenean, eta herri txikietan gehiago, askotan, herri txikietan implikazio asko handiago izaten da, ezakit, jotzen duzunean, ezakit, ibarra baten jo nuela duela gutxi. Azkenean, ezakit, bertako jendea gehiago gerturatzen da, deba baten adibidez, ezakit, askoz, kulturarekiko implikazio oso handia egoten da olako herri txikitan, eta orduan asko disfrutatzen dut. Askotan, emakume heldu asko etortzen dira, eta nik uste horiek direla euskal kultura sustengatzen dutenak batez ere. Ze makro kontzertu egitatik aparte, nik uste beharrezkoa dela ere kultura txikia bizirik mantentzea, eta batez ere emakume helduek duten militantzia kulturarekiko, zen hain aian bizina ez adibidez, eta aian ere ikusten dut, ez? Kontzertu, aian programazio polita goten da, eta askotan emakume heldu asko goten dira programazio hori sustengatzen, eta hori oso derra da. Euskal Herrian dugun atxorretako bat. Ona Iker. Eta iretzako musika, zer dek iretzako musika direz? Zertik, bizitza emandik, azkenian, ez da? Bai, niretzako dena. Pasaitut urte asko musika izaten nire pasioa, baina ez nire ogibide, orduan, gaur egun gogoratzen dute, eta ez dakit ez da nola egiten duen, enbeste ordu pasatzeko fabrika batean lanean, eta gero musika egiteko hainbeste taldetan, da hainbeste gauzetan, ez? Baina beti izan da pasio bat, eta gaur egun, ogibide, zorionez, ogibidea ere bai, ez da bizi naiteke, musika egitea. Oso ogibide aldakorra da, ez da oso egonkorra. Baina ikusten duzu, lan mordoa gazuta gelditu gabe, eta zu gusten zenun iritsiko zela puntua, o uste zenun beti fabrika baten egon berko sinala, eta beti zure hobia bezala izango zala? Hala uste nuen, eta ben aukera izan nuenean saltoa eman nuen, hortaz bizitzen saiatzeana, eta ezin hobeto nago, egia esan, ondo atera da. Eta egia da esaten dutena, zure hobia ogibide bilakatzen denean ja ez da hobia, ja ogibidea da. Izan daiteke ere bai, baina, bueno, azkenean zure gertatuko zaizu, suposatzen dut, azkenean pasioa daukazu sukaldatzearekiko, baina... Txokuan lagunakin ahonian sukaldian eskontza bat ematen zaudenean bezala, ez da? Ez da berdina. Baina Patrik Abete mierda, ez da? Hori da, zeretik inbarra da. Baina, bueno, aldi berian, goxatzea beste era batea. Bai, beste era batea. Eta, zure ibilbidea, oparo izan da, luzia izan da, nola goratzitu zu hasiera horiek? Oindala 30 urte esan dezu.
Oso horitzapen polita dut, egia esan, zen, hasi nintzen... Gauntzea, taldeka, nahi jakin, giot, ez dakit, pentsate talde handiagokin, kolaboratzen, zuretzako kolaboratzen... Denetik, joan, hasi nintzen trikitake igeldoko taldearekin, eta netzako izan izugarrizko sorpresa, ze oso denbora gutxi nera gitarra jotzen, eta netzako ikasteko modu ezin hobea izan zen, astea trikitake bezalako talde batekin jotzen, ze apia jotzen genuen, uda guztietan emanaldi pila bat egiten genituen, oso luzeak, eta orduan, ikasten duzu pila bat musikaz, ez? Eta gero hortik aurrera, bibil naizen talde guztietan, hori, bibil naiz bai anaiarekin, hori lauro bat taldearekin biok ibili ginen, baina, gero, 1000 taldetan ibil naiz. Gaur egun Izarorekin jotzen dut Garirekin ere bai, Esti Marquezekin eta Sara Zurzarekin. Dazkat buruan, negein ere reporteria. Jende potentekin, ez da? Bai. Hor Gari batekin jotze, Izaro batekin, osaldezunen danekin, ez da? Bai. Hor utza potentek izango dira, kontzertu bereziak izango dira, ez da? Bai. Eta jende asko dakina musikaz eta ibilide luzea dutenak bai, Gari esaterako, ez ba, Gariekin azkenean holtza partekatzea pilat ikasten duzu. Azkenean berak dauka, ez dakit, master bat egin daka kontzertuen inguruan eta musika zer denaren horren inguruan, ez? Orduan, berarekin jotzea, ez da bakarrik jotzea, baizik eta ikasten duzuna. Claro. Eta bere musikariekin, ze musikari oso ona ditu inguruan, eta bai, osasko ikasten. Bera bezala zea, kantua jotzen, holtzan hilotzen asko gozatzen duzu, baina honea, holako gauzeta promoziotan da, zantzun, hau ez da bate gustatzen, etorri Ez da bate gustatzen, nahi bai, nahi gustatzen zait. Hemen erosago sentitzen nahi, eta bai, ondo goten nahi. Bueno, zure bai pizka telebizioa, zabein da. Bai, ikasi behar izan dut. Hori ere bai, zemuzko txampa izan da, telebiztan nindezun saioa eta herri kantu errekuperatzen. Oso ondo, oso, claro, bai daukagula aurkezle papera, baina aurkezle musikari lotuta. Orduan nahi zain, ez aitain arrotza egiten, bestela nik ez nuke balioko. Aurkezteko saio bat, telebistako saio bat, nahiz ikusten. Baina hau, musikarekin lotuta da, orduan eroso sentitzen nahiz, bai Maria eta bai Klararekin, nik uste lantalde derra osatu dugula eta oso giro polita dugu gure artean, orduan ederki moldatzen nahiz. Ondo. Bai, hemen ondia, bai Maria, bai Clara, ja, zu faltazina, Iker noiz etorri behar du honea. Eta venga, diska berriakin, guazen honea. Bueno, eta, azkenengo proiektu hau izan dena telebistan, sos kantak ez da. Bai, hori da. Eta, zuk horra ziratik zaude? Bai. Bai, ez da, zenbat garren denboraldia izan da, ja. Uste da, laugarren denboraldia dela. Laugarrengo denboraldia. Bai, eta ondo, ibili gara herri, piskate abesti zarrak berreskuratzeko lan hortan, eta badu hori musikatik asko programa honek, eta oso polita da ez azkenean, herri txiki handi denetarik pasa ditugu, ez? Baina, berreskuratzen duzunean kantu bat herritarrekin, beraiek bere hartzen dutenean askotan, abesbatzatako jendia etortzen da gurekin kantatzera, eta esaten digute, gure repertorioan sartuko dugu kantu, eta mendek aurra berriz abestuko dugu, eta gaina ezagutzea abesti egin atzeti dagoen historia, batzutan krudela, beste batzutan oso polita, denetik... Baina unkigarri alde horien historiak ez da? Bai, denetariko historia ditu, orduan oso programa ederra da egiteko, gero ikusteko ere bai, jendeari ematen duenez gustatzen zaio ere bai, beraz, pigauza ditu. Bai, oso ona da, eta zuk esan dezuna, gaina, nigre, hola, harrapatu zien, historias abokados, janaia ekitea jungo zea herri batetik bestea, gero ene bai zukaldiakin harrapatu die, eta zuk esaten zunean, zure arlua danean, eta bestela, enitzen aurkezle bezala egongo zailo batian. Bueno, teleberri aurkezten. Ez banekan hemen txoixo pixat aurre azpikoa eta horako historik. Baina azkenian, zuriakin zoazenian, ez da, eta ulertzen dezunean, a ber, dakiunian komila tarten zerta zaigean, azkenean goxatzen dezu, eta saiatzen zen jendia irakusten, da azkenean, nire gustatzen zaila asko, guri erakutsi diguena, bestia isladatzen, ez da? Hau, ez galtzia olako gauzak, ez da? Bueno, lagunak, hemen falta zaigun bakarra da, piperra gota, eta txitxiki hauek edo inda dazkau. Hemen patata hauek, ja biun-biuna daudere bai, azkenengo egurra emango jau, kurruskari gelditzia, eta listo. Betu, hemen, zein deun, urpixka gotaio laguntzeko, zeratikan bestela, gelditu bihartzan lehor xamarra. Eta hau ingo deuna dakero, pure patatai gehitu, bale? Horun, hemen daka guain, pure patatai iteko. Gurin, esnegain, eta gero hau gehituko jau, eta gero arrautza pregetu, eta goian falta zaigo xigortzia. Eta bitarte ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, eta gero dena bukatza torko geha. Eta zehazki goaz, Durangora, saltzanea jungo geha, eta han besti dago, bertako nauzia, saltzan, goazen ikustea.
Kaixo, Joseba eta konpainia, nun gaude, Durangon, saltzanen, eta zeuekin Iñaki Uribe. Eta oraingoan, zer egingo dugu? Esperientzia enogastronomikoa, nun saltzanen etorri eta gauza asko ikasiko dugu artean. Esperientzia enogastronomikoa saltzanen, eta esango zuen, zer da hau? Guk ekintza potolotxo bat egiten dugun esperientzia bat da, saltzanen, eta noiztik egiten dugu? Aspalditik, beti egin dugu esperientzia gastronomikoak. Orduen, hemen elkartzen ga, gehien botata 24 pertsona. Eta badaukagu gure maizek, urteten diela, hormetatik, lurretatik, eta bar. Eta hemen daukagu gure mai printzipala, goitik atatako tefloia, gaini jarri, zabaltzen dugu 6 maitan, guztire 24 pertsona, eta zer egiten dugu? Gauza asko egiten dugu. Adibidez, sukaldaritza kursilloak, baita ere maridajeak, plater desberdinakin, jatekuak, bai gozoak, bai gazizek, eta bar. Eta ardau munduan asko sartzen gara baita ere. Apardunak, zuriak, baltzak, eta horrekin joko bat egiten dugu. Kasu honetan, egingo dugu izokin gordin bat hartu, eta kehetu ingu. Eta gero horraz osagaiaz, egingo dugu jolas txiki bat geure saltzaneko ardauakin. Alde batetik, izokin gordina. Egingo dugunean nahaztu, gatza kehetua, azukerakin, laranja azal apur batekin, eneldoa, eta egiten dugune da, izokina tapau erostali, itxi, eta 24 ordutan kamaran itxi. Kehetu enlike modu desberdinetara. Gauza bada, kehetzia kearekin, zuarekin, baina atzean egiteko ez da gauza erreza, eta beste alde batetik da, guk egiten dugun moduan. Bakarrik erabiltzea, gatz kehetua. Hori gatz kehetu hori, emongotzo zapore kehetu hori. Urrengo unean, kamaratik atara, gatza eta azukrea kendu, garbitu, siketu, eta izokina kehetua gelditzen da. Denbora asko daramagu esperientzia honek saltzanen. Lehen egin genuen, eguenero, eta eguen saltzan deitzen zen. Baina gero pandemia etorri zen, eta gauzia gelditu egin. Baina komentatzea, oin injarrapur bat hartu dugule, dasi garela gauza ez bardine, baina antzera samarra. Horreitik esperientzia honek saltzen. Hemen daukazue, gaurko esperientzia, enogastronomikoa. Egin dugun izokin kehetua, eta bere maridajea, saltzaren daukagu zen 3 ardau. Desberdin, saltzan etzekoak. Bata zolia, matzak dia berdejo eta airen, bigarna ardau baltza, baina nahiko gaztea, 3 hilabete kupelan dekola, zoroa izena eta zenzibel merlot. Lamantzan, zenzibela tempranilloa da, Herriosan. Eta 3. bat, apardun bat. Hemen daukazue burbuiak, Kataliniatik, Penedesetik, kaba denominaziozkoa. 3 ardauakin, zuria izokinak ondo, baltza esango zue ez, baina bai, ardau gazte bat zelandan, oso ondo sartzen da baita ere, eta ze esatia apardun batekin, oso gozoa. Hemen daukazue, saltzaneko 3 ardoak. Joseba eta ekipoa, hona hemen gaurko esperientzia. Badakizue, saltzanen, zolia, zoroa eta burbuiak zeuen dako. Egunen baten, hemen pasatu. Eta hurrengo arte. Hau, Iñaki, gora saltzan da gora Durango, nola ez, hauekin, irekin horri biltzia beti esperientzi bat izan bihardik. Eta gainera, erakuste gendan erakutzita gero, beti emangoken zerbait bizitzan. Eskerrik asko eta urrenare entzuteko eta ikasteko zain niongo beha. Gurean jarraitzeko, behitu hemen patataia zei txura hartzen nahi dian, tipula eta patata hauek erre baino lehenu ateako ditugu. Eta gero, aprobetxatuko de bolillo hau, hogik kurruskariak iteko, bale? Venga, ezin hobe dijo hau, bueltatxo bat emango jo, eta esan dagoa, minutu baten, kanpora. Patatak atea ditugunak, betu, gatza tanto bat emango izut, piperrare bai,
botatzen duzu piperra, pixka gatza, pixka botako zio bakarrik nik ergatza bakik. Zertikan gero, hemen indiaun, sobrasan nasketa, bueno, nasketa ez, dezein indeu ur pixkatekin, elkartu ingo jo, eta honek bere sustantzia emango dio, orduan gatzak etxeki botatzen bai, honekin igual pasatu ingo, bale? Pixkat eman, esneta gurinakin birrindu, eta gero hau gehituko dio, bale? Ningaina hemen jarreko izutere bai, dena ondo harrapatu, eta gero bertan sartu, eta dena nazteko, bale? Perfecto. Hoi zure kontu, ni esan dako, patata hauek ateko ditut, piperra bota, eta bagoaz, txerrek etxarraka. Bueno, kontatu, herriz, bueno, lau urtean, hainbeste herritan ibiliko sinaten, Bai. herri kutxunena ere bai horze, txikillenak, esan dezu bezala, gehiago gozatzen dezu, herri guztia zai ongoa hor, ezazu egidizteko eta. Bai, txiki badute hori, kontzertutan bezala asko zerresagoa da jendea bilatzea, jendea implikatzea herri handitan baino, herri handiek ere badute bere xarma, azkenean hiri handi baten zaude. Aurten demoraldi honetan egiez, Iruñan egon gara eta Iruñako kanta 1600 da, ezakiz urtetako zan. Tipo batena, Iruñako atzala eta erderaz etzekina. Eta bera kontatzen ditu hor bere pasatzitun, azten de, engainatu zuten, eta beste, eta orduan topatu zuten kantua hola zehazar baten, eta hori, oso kantu zarra da, eta ez oso historia potentea zu, baina gero herri txikitan, bereziki disfrutatzen dugu azkenean, emanaldia ere xumeagoa da, eta jende asko herri oso etortzen da leku batzutan. Ezakit, egon gara Azparnen, abiz, Lapurdin asko disfrutatzen du, bai Lapurdiko jendeak oso ondo abesten du, normalean, eta jende trebea egoten da, eta besteko. Nik uste denekit. Gauza, leku bakoitza bere xarra. Bai, baina herri txikitan, bai, da asko disfrutatzen dugula. Egon gara, Erro baten, Ereño, Saran oso ondo egon ginen, bai, normalean, egoten garen aldiro, gustora egoten gara, eta beti gure zea oso positiboa izaten da. Eta, adibidez, hori nola moldatzen dezu zehazki? Ez dakit abestia aukeratzeko garaian. Zuia ideia batekin guta ezete, bakit elkarrizketa bat, kantu on hori edo behar dezuen kantu hori harrapatzeko nola da lan hori? Aurretik egoten da lantalde bat, ibiltzen dana ikertzen horren inguruan, eta kanta bilatzen, kanta horren inguruan dakien jendea topatzen, elkarrizketak egiteko, gero Klara arduratzen da elkarrizketetaz, eta gero badago lantalde bat ere, enkargatzen dana jendea bilatzeaz, batez ere, abes batzetako jendea, o herri bakoitzean, beti herri txikietan batek gana jo, eta beti bialtzen zaituzte beste norbaiten gana. Baten zara, eta behitu, ezakit, zenek oso da besten du, juzaitez hango arraindegira, hango arraindegiko tipuak oso da besten du, ezakit, nungo emakumeak beti ohitura du abesteko, eta ibiltzen gara pizkatola jendea bilatzen, baina horretik badago lan desiente egiten duen lantalde bat. Eta gero azkenengo egun hori, holtza gainean, dena bildu, ensaiatu eta gero, eta hori erresa izatea, o egun txitxare bereziak egoten dira egun hortan, edo... Bai, azkenean ikuste politena dala, hor egiten duzu borobiltzen moduko bat. 3 egunetan zehar, ematen du, karo, zue bakizu ere, bai, telebistako saioak eta... Tita ikusten da, baina lan asko da, hola atzetik. Ordubeteko saio egiteko, guegoten gana 3 egun oso. Goizetik gauera, lanean, bertan, gehi aurretik egiten duten lan guztia, lokalizazioak bilatu eta beste, orduan oso lan luze izaten. Orduan ja, azkeneko emanaldi hortan bai dala pixkat borobiltzea, ez? Justo ontarako etorri gara, eta hau da egin nahi genuena, ez? Orduan, igual, unerik unkigarriena izaten da, bai. Bueno, eta goazeneko abestiak, ibiliziala azkenengo urte hauetan moldatzen, ez da? Egundoko lana, eta gero egundoko arrakasta, ez da? Nere alaba txoratzen da, kasue behintzat. Nire alaba eta zenbat neskatila, eta zenbat mutiko, eta zenbat herrialdetan kiston zirrara iten dezu, ez da? Eta guazenek niretzako badu, ez? Zerbait oso hona dela, musika ekartzen duela gaur egungo gazten gana, ez? Zeren, hori, alaitz eta maider bat ekarri ezak, alaitz eta maider nabesti bat, 8 o 10 urteko ume bat entzat, agian zaiago izango zala, iristea kanta horren ganaino, ez? Eta guazeni esker nik uste lortu dela pixkat gerturatzea kantu zarroiek gaur egungo ume eta gazten gana, ez? Orduan, badu alde hortatik oso lan ona nire ustez, eta gero ere bai, gidoi aldetik eta pixkat saiatzen dela nahiko gaur eguneko gaiak erabiltzen kapitulotan, baina nik uste era ezitzaile batean, umeentzako. Bullyingaren aurkako
aldarri bat egiten da seriean, eta balditu gauza on asko nik uste, umeak ez hitzerak orduan, ez? Eta netzako hor parte izatea, eta musika egin izatea, moldaketa guzti horiek, oso lan. Hortengoan ere alaba hola zion. Aurrenengoan jalli hau india. Ta gero nola abesten ditun, nola dantzatzen ditun. Horre bai, tokatzen zaizu, koreografiatan arlotan sartzea. Hori jazan ere mundu, hori. Ondo. Bueno, bai, birrindu hilasai, behitu mingainakin guain atea... Ez dio bota bendi gatza eta enbotako jota. Vale, bata pixka bota, Gio bakizu hau dena bertan bota betuzula, eta igual pasatuko zaigu bestela zaporez. Inbereten nik hemen bitu. Papel pixka atera, vale, zeatikan, xigortutako ogi horiek ja listo dazkat. Atera egitu eta behitu, nik askotan olio asko erabiltzen, baina olio asko erabiltzeak ez du nahi esan, olio asko gastatzen da nikan, Behitu, indeu patatak. Guain inditugu ogiak. Eta guain hau, iragatziko deu, eta ingoitugu arrautzak. Eta bihar tortilla patatare bai. Eta jendiak askotan enbatu, olio asko erabiltzen dezu, baina askotan olioak gero, segun zerrekin indezun. Oida. A ber. Estela guztu hartzen du, baina, ez? Guztu hartzen du, baina inbazu ogila, patata, tipula, eta bihar berriro arrautza, o berriro tortilla patateteko, ezin jo, hau daka guain hemen, iten detena da guain. Hemen txejarri, iten dena da mantxo, bota, azpingeatu dian ogilak eta denak ez botatzeko. Bezala horiek erretzen juten dira eta horiek botatzen du zapore gehiena. Erreiteia eta erretako horre ez dio zapore honik ikaguntzen. Ikusten duzuen bezala, tak, hola mantxo pasatzen dezunean, tak, barruan gelditzen dira. Hemen barruan gelditu dira. Nola iten dut, hau listo, eta hoi aprestak hau hemen, arrauta pregitzeko. Ogia xigortuta, patata panadera martxan, txorixua ere bai. Arrauta pregituko deu. Botate ya, zeak. Hauken duko izut hemen harrikoa botatzeko hau. A ver, iepala. Vale, oso ondo. Hoi bota txorixua bertara, eta bagoaz. Bueno, eta musika gabe. Zein gozen nunzun musika? Zeiten dezun musikakin ez dauden nian. Ja, Otiko ituzu hobiak edo, Takin mendira, ondartza, sinemara, erosketak itea. Ia esan, gustatzen zaite zinea jutea, bai. Lehen Donostin bizien entzenen ia astero juten entzen zine. Bai. Oain aian bizita gutxigo. Aian bizita, ja. Pasia errakin goituzu, ez da? Oain aian bizita pasiatzea gustatzen zait. Pasiatzeko leku erra du, eta. Bai, ala da. Zautza jaizte altzea udaran, ondartza pixkat, edo ze? Ez. O gaiako piztinan gelditzezea. Piztinan, hobeto. Ena ez ondartza zalea. Piztina erra da gaiak, elazai egoteko gila zan. Etzea ondartza zalea, ez da? Ende gehitxo. Itzala berret. Vale. Itzala berret. Betu, emaino nazu hori. Betu, Guarrautza, je pasa baino lehenu, hau botan agota berretonea. Betu, azpin ze pure patata indeun, Zona indeten, Earra indek, Iker. Vinga, hau pasa baino lehenu, inbiarretena da, betu hemen. Patatatxo hau jarri, holaxe. Bueno, eta etorkizuna, nola ikusten duzu zure etorkizuna? Bai, musika erruan ikusten zea, ez da? Bai, musikari lotuta. Bakiti haute zehala ikastetzen baten, ez da? Bai, Axurar Lizeoan emateitut gitarra, piano klasak, baina gero kombo klasak, bai, elkartzitu gazteak, bateria jotzen jartzen dugu, bestea basua, bestea pianoa, bestea abesten, da pizkatola talde formatoa ematen diegu, txikitatik ikasi ezaten pizkata bestiak moldatzen, eta, bai, entretenigarria da. Orduan, zure hogei bidea ez da bakarrikan musika sortzia, baizik eta ikastetxetan, goazenekin, ja, arlo asko ikutu behar dituzu musikero bizitzeko bertatzen. Bai, karo, azkenean oso zaila da bizitzea bakarrik kontzertuak ematea, zer batzutan geldiri zaudenean, o diskoa prestatzen zaudenean, behar dezu zer nortzero egitez, bizitzeko orduan. Nik uste musikari iaia gehieno behintzat dauzkagula bide txiki asko, eta horien artean horiek lotuta lortzen dugula hori bide bat. Baina hola askotan izateare, bai, divertigarriago eta eramangarriago, ez da? Bai. Ez beti, jute zinean bezala, beti taierrea junda, beti taierrea, eta beti leku berdina, eta venga. Beti berdina egiten, eta hemen, bai. Geho bestia, bazteni aspertze zenean beti geho bestea. Hori da, disko ateratzen zu, gero ezakin horekin hasten zela jiran, gero ezakin zera, beti dakazu hori ez, aldatze hori, eta nezako atxeginagoa da, bai. Bueno, eta, guain, esan dezun bezala, bestekin kolaboratzen dezula,
Ibiliko berko zare bai holtza mordo baten, da, aste batean, agenda hori nola betetzen dezu? Ja. Zure kontzertu bakarkakua, batekin, bestiakin, uakin. Bai, batzutan, eta batzutan koiziditzen dizu norbaitekin eta ezin dezu jo, zeren bestearekin hitzartu daukazu, orduan, batzutan zai izaten da agenda lotze hori, baina, bueno, moldatzen geha. Azkenean, nik uste, lehen gehiago zan, ez, musikari bat, talde bat egoten zan, berei musikaria zituzten, eta hortik ez zian aldatzen, edo, beti ziren musikari berdinak talde berdinetan, eta musikari bakoitza zeukan talde bat hortan ibiltzen zan, ez? Gero nik uste gaur egun, gero gehiago, Hori aldatu da, musikariok, bai, ibiltzen garela talde ezberdinetan, gauza ezberdinak egiten, eta bai, orduan, ala beharrez modotu hartzea. Ondo, Bai, bai. bueno, diska saltzeko hemen jendiai. Nula izena du diskak, Bosgarren solairutik. bosgarren izan du. solairotik, nun topatu alda. Ba, topatu alda, oraingoz, ez dut banatu, beraz, norbeten nahi izan ezkero idaztean eri, bai, Vale. Instagrametik, Facebooketik, Eta Instagrametik, oimeietik, nola da, Instagramen zure sare Iker sozial- Lauroba, Iker bai, Lauroba. benetan, eta bestela Iker Lauroba abildua gmail.com, idatzi hortara, eta nik etxera bidaltzen dut. Bidaliko nukar. Bueno, sí. Bai, Eskerrik asko. Plazerra. Tortzegatik, plazerra guria hemen izatea, eta behitu zazu ez platera prestatu den, hori. Neguan gaudeta jarraitzeko osasuntxo. Agur lagunak. aio.